Gaur 80 urte Euskal Autonomia Erkidegoko lehen autonomia estatutua onartu zuten 1936ko urriaren bata zen. Gerra zibila puri-purian zegoen artean, pentsa zenbateraino, lehendabiziko autonomia estatutu hura Bizkaian bakarrik jarri zuten martxan eta Gipuzkoa mendebaldean, Araba eta Gipuzkoa frankisten eskuetan baitzeuden artean. Gero, 1979an onartuko zen bigarren autonomia estatutua, Gernikako estatutua deitzen diguna, baina gaur lehendabiziko estatutu hartaz hitz egin nahi dugu eta lehendabiziko lehendakariaz, Jose Antonio Agirrez, eta baita orduko giroaz ere Laida. Bai, lehen autonomia estatutua gaurko egunez onartu eta 6 egunetara lehen Eusko Jaurlaritza sortu zen. Jose Antonio Agirre izango zen lehendabiziko lehendakaria. Abokatu gaztea bera, Getxoko alkate eta Madrilen diputatu EAJaren izenean. Gobernuak partidu politiko ia guztiak bildu zituen programa baten inguruan. CNT geratu zen kanpo Eusko Alderdi Jeltzalearen betoz. Jose Antonio Agirre izango da hain zuzen ere lehen autonomia estatutua sortzeko prozesuan gidari. Gernikan batuko ditu Bizkaiko udaletxetako ordezkariak, udaletxen asamblea bat osatu eta estatutuaren aldeko lanean irmo hasi nahian. Madrilgo gobernuak pentsatu zuen ura iraultza handia izan zitekela eta ondorioz Gernika ejertzitoak hartuko du. Jose Antonio Agirre ez da ordeak ikilduko eta Gernikako manifestua irakurriko du autodeterminazio eskubidea aipatuz. Hala kontatu du Xabier Arzaiuz buruzagi jeltzale izanak. Agirre eta bere alkateak sartu zinik. Karreteran bertan Agirrek irakurri zuen bere manifestoa. Eta hain zuzen manifesto hortan, nik lehenengo aldiz, gure jendearen artean, ezagutzen detan, autodeterminazio eskubidearen aldarrikapena Agirrek egiten du manifesto hortan. Hori garrantzitsua da, batzuentzat batez ere, pentsatzen dutenak Agirre alako autonomistako eskor bat zara. Agirre zan nazionalista radikala. Agirre lehendakaria gizon karismatikoa inondik ere, hemen ez ezik nazioartean ere politikari askoren miresmena zuen gizona. Gaur egun oraindik ere 20. mendeko euskal politikari garrantzitsuenen artean kokatzen dute askok, 20 urtez izan zen lehendakari, horietako asko exilioan egin zituen. Agirre lehendakariak urriaren 7an zin egin zion bere lehendakari karguari, datorren ostiralean 80 urte. Gernikako juntetxean ekitaldi berezia antolatu dute ordurako. Eta hura baino lehendabiziko autonomia estatutua onartuko dute, esan da bezala gaurko egunez duela 80 urte, eta hor eusko ikaskuntzak garrantzi berezia izan zuen, eta horrexegatik Aitziber Salinasek gaur Joseba Agirre Azkuenaga gonbidatu digu, kaixo? Aitziber. Egunon. Euskal Herriko Unibertsitateko Geografia eta Historian doktorea eta Historia Garaikideko katedradun, 19. eta 20. mendetako gizarte eta euskal politikari buruzko lan ugariren egilea da Joseba Agirre Azkuenaga, ordezkaritza eta legebiltzar erakunden historiaren ikerketako nazioarteko komisioko lehendakari, besteak beste, eusko ikaskuntzako bazkide izateaz gain, ardura ugari izan ditugu. Bertan, egunon Joseba? Bai, egunon. Jose Antonio Agirre lekube aitarengandik 3 ezaugarri nagusi hartu zituen: fede katolikoa, abertzaletasuna eta zuzenbidearekiko bokazio profesionala. Baina nolako formazio izan zuen lehendakariak, alderdi pertsonal, intelektual eta ideologikotik? Bueno, Agirre, Jose Antonio Agirre Bilbon jaioten da, eta Zazpikaletako gizaseme bat, mutiko bat dugu. Bere aita, Teodoro Agirre, abokatua zen, eta 1902an jadanik Daniel Irujori laguntzen, Sabino Aranaren defentsan, Sabino Arana kartzelan zegoelarik defentsan aritu zen. Beraz, bere aita, Teodoro jadanik, hasieratik Sabino Aranaren kide, eta aldeko agertzen da Bilbo, Zazpikaletako Bilbo horretan. Ohikoa zen moduan gizarte tradizionalista bat da nagusi, eta hauek orduñara jesuiten gana bilatzen dituzte, beren semeak ikastera, zuzenbidea ikasi zuen, eta abokatu moduan hasi izan lanean, eta aldi berean, bere aitaren beste negozio batzuk, konkretuki, Txokolata Agirre, zen negozio bat, eta horren ardura ere hartzen du. Azpimarratu behar da, maila personalean, 1920an, getxon bizitzen ari zirelarik, bere aita batean hiltzen da, eta Agirre, Jose Antonio, 16 urte dalarik, 10 nebarrebaren buru eta ardura hartu behar dugu. Beraz,
gazterik ardura latzak eta hartzera nolabait ohitua, eta aldi berean ikasketak eta aldi berean familiko negozioetan buru belarri izango da. Hori importantea da, ez da, ulertzeko gero 26 urteko Jose Antonio Agirre ura nola bihurtu zen lider Komunio Nazionalista Baska eta Partido Nazionalista Basko batu eta EAJ berria sortu orduko buruzagitza eta gidaritza berak hartzeko kontu hori azaltzerakoan edo azpian zer dagoen jakiterakoan. Bai, nik uste dut aintzat hartzeko dela, beti gazte, baina heldutasunez eutzi behar izan zion erronka latzei. 1900 eta zuge ondo esan dozun moduan, 1921 aurrera Euskal Abertzaleak esatikaturik zeuden, eta Bilbo aldean barriro sortu egin zuten PNV 1921 eta bera Juventud Baskan egongo da sartun da. Garai hartan Agirre batez militante katolikoa izango da. Eta Bizkaiko gazteri katolikoen presidente kargua, baina pizkanaka baita ere lerratzen, abertzale izanik, konpromisoak hartzen hasten da, eta sortzen du, eta parte hartzen du, prensa eta pizkundia moduko elkartetan, eta hor, nabarmentzen da, eta bere izango da, gazteen aldetik, Juventud Baskaren arlotik eta bar, PNV eta Komunio Nazionalisten arteko batasuna sortu guran, edo komisio teknikoko kidea. Bere fedean ñabardura berezi egin diguzu, Joseba, eta hortaz galdetu nahi dizugu, 31ko Republikarekin batera hasi zen estatutua sortzeko prozesua, gero aurrera egin ez zuena, eta neurri handi baten erlijio kontu egingatik izan zen, zer gertatu zen? Bueno, bera, Jangoiko eta Lagasarren aldeko aldekoa zen, eta partidu berria sortzen danean, PNV berriztua sortzen danean, partidu konfesionala izango da. Hau da, katolikotasuna lehenetzen du beste gauza guztien artean, eta beste alde batetik, laikoa zirenak beste partidu bat sortu zuten, Akzio Nazionalista Baska. 1931an, lehenago aipatu duzuen moduan, alkate da bera, Getxon, eta Euskal Errepublika aldarrikatzen du. Ezin du aldarrikatu, Guardia Zibilak oztopatzen dira delako, baina hor sortzen da alkateen mogimentua, eta alkate hauek Eusko Ikaskuntzari agintzen diote estatutu bat egitea. Estatuto del Estado Vasco izenekoa. Estatutu lehenago egon ziren, 1909 eta 1919 izango dira lehenengo proiektuak. Eta autodeterminazioen aldeko eskakizunak eta 1918an jadanik diputatu jeltzaleak egin zituzten Versailleseko giroan. Parisen Europa barri bat antolatzen ari da. Giro horretan ulertu behar dugu estatutu baten premina, eta 1921an estatutu hori Eusko Ikaskuntzako adituek, unibertsitatekoak eta gero baita abokatuak eta joera desberdinekoak egiten dute estatutu bat. Baina estatutu horrek erlijio kontutan berizketa bat egiten du alde batetik erakunde zibilak eta gero erakunde erlijiosoak beren agintea euren esparruan baino elokutela izan behar. Eta horregatik etorri zitzaizkion gero sekulakoak, ez, Elizaren partetik? Ez, 1921an lehenengo hemen Lizarrako estatutua baino lehenau, partidu batzuk, katolikoak direnak, eranzkin bat, emendakin bat sartzen diote Eusko Ikaskuntzako proiektuari. Eta hori izango da aprobatua Lizarran. Eta izango da, bigarren estatutu bat, Lizarrako estatutua deiturikoa. Aldatua. Parkatu? Aldatua, ezta? Aldatua aurreko Eusko Ikaskuntzak egin zuen proiektutik. Eta estatutu hori, Espainiako parlamentuan ez da onartua izango. Zegaitik, Errepublika laikoan oaino konstituzioa egin gabe dago, baina garbi dago laizismoa, alde batetik erakunde publikoa daude, beste alde batetik bakoitza bere erlijioa du, eta bere esparruan bera da agintari. Eta nahaztu gabe arloak. Beraz, partidu konfesional batek Errepublika laikoaren aldeko jarrerak izan zituen olabait, eta horrek ondorioak ere izan zituen Agirrerengan? Ez, gauza
korapilotsuagoa da. Zen gero, lehenengo aldiz, eta 1931an, Eusko Alderdi Jeltzaleak katoliko da karlisten alde frente komun bat egiten du. Eta eurak, hasten dira, barriro lantzen, eta errepublikak agintzen du, diputazioi agintzen die, estatutu barri bat egitea. Eta hor zatituko dira katolikoak. Erreketeak eta karlistak 1922an jadanik sublebazioa, altxamentu bat prestatzen hasten dira, ohikoa da moduan karlisten artean, eta beste alde batetik, Eusko Alderdi Jeltzaleko buru sagi gazteak, zaten dute, guk hemen lehenetzi egiten dugu autogobernu bat eta aginte bat lortzea Euskal Herriako. Eta holan, 1933an, Bizkaia Gipuzkoa eta Araban, lehenengo erreferendum bat egiten da, estatutuaren aldeko erreferenduna, eta hor gehiengo osoz, gehiengo nagusiz, baiezkoa ateratzen da. Hori azten danean tramitatzen Espainiako parlamentuan, orduan korapilatzen da, eskubiak, agintean dagoela Espainian, oztopoa jartzen dizkio estatutu hori horren onespenari. Eta hor azten da, evoluzio bat. Konturatzen azten dira, eskubiarekin, zer eginik ez dagoela horrelako aginterik lortzeko. Eta 36an berriz, Frente Popularrak prest dago autonomia estatutua onartzeko, eta giro horretan, azten dira aldetzen, eta 36an estatutua erreferendunean onarturikoa, erabat aldatu arren, Espainiako parlamentuan bide egiten du onartua izan zedin. Jangoikoaren aurrean apalik, Eusko lur gainean zutunik, atabearen gomutaz, Gernikako zuaizpian, nere agindu ondo betetzia zindakit. Jose Antonio Agirre lehendakariaren zina da entzun duguna, Gernikako zin eta historiako lehendabiziko lehendakaria. Zuk esate duzu, denborak arrazoia eman diola Agirreri autogobernu bateratu ereduaren aldeko apostuan, zergatik? 1996ko estatutuan ondorioz, agintea, gerra dela eta erabateko aginte bat hartzen du lehendakaria Jose Antonio Agirre. 9 hilabete bakarrik dago agintean. Eta gerora, gobernu hori batetik bestera ibilizan, eta frankismo denboran erabat arguiatua eta ez estatua modukoa balitz bezala. Berak izan zuen, eta berak konturatu zen, hor azten zala Euskaldunontzat, historia barri bat, eta interpretazio bat egin zuen, gizarte moderno baten Euskal gobernu bat behar da. Berez, ideia hori jatorriz, ez da Jose Antonio Agirrek lehendabizikoz asmatua. 1918an, jadanik, berazentu egia urte, Ramon Belaustegi Goitiak eta Hermes aldizkarikoak argitaratu eben alako txosten bat ez denez por un gobierno nacional basko. Idea hori, Euskal gobernu bat, bestelako herrialdean, munduko beste herrialde modernoak eta beste nazioek duten bezala, Euskal Herriak ere berea izan beharko lukela. Eta Agirrentzako hori izan bidea, hori da 1936an lortzen duena, eta berak sinisten du horrek etorkizuna izango duela, eta berak ezagutu ez. Lehen Eusko Jaurlaritzaren gobernuaren kudeaketak badu bere alderdi iluna ere, 1937ko urtarrilean izan zen kartzeletako erasori, 224 pertsona ere hil zituzten eta Agirre berak barkamena eskatu zuen gertatutakoagatik, gerra ostean eta gainera oso hitz gogorrekin, munduaren aurrean lotxatu gintuzten, esan zuen. Horrek testuinguru batetan sartu behar dira, eta zalantzabarik Eusko Jaurlaritzaren eginbidean arazorik ilunena eta lasgarriena eta kritikarriena zalantzabarik. Agirrek esan zuen moduan, Eusko Jaurlaritzaren ardura zen presoak ezaintzea eta beste jendengandik. Zer gertatu zen? Aurretik gertatu zen, irailean, 1920ko irailean, Eusko Jaurlaritza sortu horruko bombardeketak hasi ziren populazio zibilaren kontra.
fasistek eta frankistek, bombaketa hoiek egiten zituzten unean, jende oldartu egiten zen, eta joten zen kartzeletako presoak hiltzera. Eta lehenengo barkuetan, eta gero Bilbon, hori urtarrilan gertatu zen, eta Eusko Jaurlaritzaren ardura izan zen horiek zaintzea, eta lortu zuen gerora zaintzea, baina 226 persona hil egin zituzten. Eta bera lehendakari ez ezik, defentsa sailburu ere bazenez, horregatik bere ardura bikoitzori eta plazako aitortza eta barkamen eskea. Ardura berea esen, ardura berea esen zuzenean, ardura Telesforo Monzonena zen ardura zuzena. Eta ertzaintzaren ardura Telesforo Monzonen esku zegoen. Eta Ajuriagirrek eta eskatu zuten Telesfororen dimisioa, ala da guztiz Agirrek izan zuen, hori guztien ardura bazala, eta zuen onartu Telesfororen dimisiorik. Bueno, gero 1951 aurrera, Agirre bere familiarekin Ameriketako Estatu Batuetara joan zen bizitzera, eta bertan irakasle lanetan aritu zen. Orduan hasi zen Euskadiren historia idazten. Nolako balioa du bukatu gabe utzi zuen lan horrek? Bueno, bera, Columbia Universityn izan zen kontratatua, intxeustik Filipinetako Euskal Jatorriko aberaz batek alako filosi beraka batzuk utzi zituelako, horregatik izan zen kontratatua. Han izan zen barrio irakasle, eta konturatu zen, Eusko Jaurlaritzak beren kontakizuna behar zuela. Eta kontakizun hori, beren interpretazioa agintean ikuspuntutik. Eta holan, Euskal historia bat, Euskal Herriko historia bat, Euskaldunen historia baten premina ikusi zuen, Ildefonso Gurrutxaga bere ganatu zuen, beste batzuk Galindez ere baitarteko, eta saiatu zen hori idazten, eta 1940 1960 eriutzaraino horretan ziarduen. Zazpigarren Eusko Ikaskuntzako zazpigarren kongresuan Biarritzen ere, ekarpen eta ponentzi oso interesante egin zuen. Nafarroako erresuma hartzen zuen abiapuntu moduan beren kontakizunean. Azken batean kontakizun historiko bat egiten zuen, Eusko Jaurlaritzaren ekintza bidea, etorkizuna bermatzeko. Urtetan zehar Agirre oso baikor agertu zen gure herriaren etorkizun politikoari dagokionez, fasiste bigarren mundu gerra galdu ondoren batez ere, orain begiratuta agian baikorregia izan zen, baina garai hartan asko pentsatzen zuten horrela, zergatik ez ziren aurreikuspen horiek bete? Bueno, aurreikuspen horiek ez dira betetzen gerra hotzaren ondorioz. Zer da, gerra hotza, 1945 naziak eta fasistak garaituak izan ziren aliatuen aldetik, baita ere ekialdean Estalinek gidatzen zuen Partido Komunistaren aldetik. Orduan, lehenengo erresuma batuetan, hasi zen Europaren banaketaren eta antikomunismoaren estrategi bat. Eta antikomunismoaren estrategi horrek eragin zuen gerra hotza, eta hor bitartean ikusi zuten Franco naizta lerrotuta egon eta herrialde totalitario bat izan eta Alemaniakin batera izan gerran, beste alde batetik bera antikomunismoa eta alako katolikotasunaren usain batez gidatu beren zera erregimena, agartu zen antikomunismoaren lehen eusle moduan. Eta giro horretan, erresuma batuak lehenengo, eta gero Ipar Ameriketako Estatu Batuek, Francoren erregimena bere ganatu egin zuten, eta orduan bere alde egin zuten. Giro horretan, Antonio Agirrek eta hauek, lur jo zuten batipat, 1945 Francoren estadu totalitario hori, nazio batuen erakundean onartua izan zanean. Bueno, atariko lanak egiten ari gara, 80 urte atzera egiteko egunak izaten ari dira egun hauek,
Euskadi Irratian eta Euskadi Irratian bezalaxe baita erakundetan ere. Datorren astean beteko dira 80 urte Agirre lehendakariak zin egin zuela, eta orduan begiratuko diogu bere gobernu motz eta emankorrari, erbesteko bere egonaldiez eta egindako lanaz ere jardungo dugu, eta gaur astebete lehenago hartutako lehendabiziko estatutu horri begira jarri gara. Joseba Agirre Azkoenaga, izugarri estimatze dizugu, eman diguzun historia lezio hau? Bueno, desioa edo bentseta argibide batzuk. Bai. Inok ez neko balu gehiago, badago web horri alde eraingor bat, Agirre lehendakaria, Agirre euskaraz garrita, eta web horretan, Sabinoaren Fundazioak egiten duen web horretan, ben diskursuak, ahotsak eta tekstuak ikusteko aukera dago. Nahi duenak hortxe klik egin eta zabaldu bezala informazioa. Eskerrik asko eta egun ona pasa. Bai, berdin, zuei. Aitziber, bi aste barru jarraituko dugu. Hemen izango gara. Eta esan da bezala, Euskadi Irratian sakonduko dugu Agirreren figuraz eta bere itzal luzean ere. Datorren astean, datorren ostegunean, Kartol hoteletik ariko zaizue faktoria, lehendabiziko Euskal Gobernuaren egoitza izan zen hortatik, eta ostiralean Gernikako juntetxean egingo dute ekitaldi esanguratsu adierazgarri eta simboloz betea, eta bertan izango da Amarauna. It's almost like the blues.